Aupa gazemuz, Jon Arrubarrena naiz, eta ongi etorri nire etxeko balkoia. Bertatik gaitu naiz gauero-gauero musika emanaldik eskaintzen, bizilagunen konfinamendua pixka goxatu, eta alde zarra eta inguruk alaitu eta elkartzeko asmotan. Eta beste gabe, hemen, berri aretoan, aurkeztu dizuet aberriagunen Mikel Laboan omenez indako saioa. Espero gustoko izatea. Animo eta ondo izan!